Udalerria Euskaldunen mankomunitateak 100 udalerriren langa gainditu du, asteburu honetan ospakizunetan izan dira, eta bertan zen Joseba. Hola, garai, aupa Joseba. UEMA udalerri Euskaldunen mankomunitateak 100 herriko langa gainditu du, eta hori ospatzeko gaur ekitaldi berezi antolatu dute Azpeitiko Soreasu antzokian. Horren bertze urtez euskararen alde egindako lanagatik omenduko dituzte udalerriak besta giroan. UEMA da udalerri Euskaldunen mankomunitatea, osatzen dugu euskaldunak garen udalerriak eta tartan arnasguneak ere bai. Eta hasieretako helburutako bat 1991an UEMA sortu zanean izan zen udalen funtzionamentu euskeraz bermatu alizatea, poliki urrats desente eman dira, eta badauzko beste helburu batzuk ere, arnasgunen da udalerri euskaldunen zaintza, babesa, eta euskara bizi berritzeko politika ausartak sustatzea. Eta gaurko ekitaldia berezia da, ibilbide horretan 100 udalerritako langa gainditzea gauza handia delakoz. Bai, esan oso egun potoloa da, giltzarri izango da UEMaren bidean ere, egun unkigarri izango da guretzat, 100 udalerrien langa hori gainditzea, nik uste dut ematen diola, UEMari benetan duen pisuaren isla dela, eta aurrera jarraitzeko ere indarra ematen digula. Garrantzitsua Euskal Herri Euskaldun baten alde, UEMak horren bertze urtez egin duen lana. Gaur hona heldu bagara lan asko egindalakon da. 32 urtetan hainbat lan eginda UEMan. Eta gaur ere horren adierazgarri da. Eta horren postu egiten gaitu. Festa giro bat eta reivindikazio egun bape bai. Urpeko erreka bat bezala iritsi zinen gugana. Mendez mende, mendiz mendi, balez bale, belez bele bidea eginez. Airezko katedral bat bezala, ahoz aho, gogoz gogo eraikia. Oinda bat udalerri esan da kopuru handia da, baina nabarmenduko nuke 305.000 biztanle direla, nolabait euskaraz funtzionatzea, euskaraz aritzea eta euskaraz izatea posible den Euskal Herriko eremu horretan, ezta? Guretzako UEMA trakzio indarra handi bat da, etorkizunean nahiko genuken Euskal Herri Euskaldun horretarantza, ezta? Orduan, egunero euskaraz funtzionatzea, aritzea eta izatea dela erakuste hori, oso garrantzitsua da. UEMak saretzen ditu eta elkartzen ditu euskara bizien dauden herrietako ordezkariak. Eta nik uste dut gaurko ekitaldi honek eta UEMak berak batez ere adierazten dute 100 piku herriren edo udalerriren konpromisoa euskararen erabilera sustatzeko eta euskaraz bizi ahal izateko. Udalerririk euskaldunak dira, euskaraz bizitzeko aukerak bermatzen dituzten guneak. Horien izaera oso garrantzitsua da euskararen eta euskaliztunen trenkotasuna mantentzeko, hizkuntzaren gaitasunean aurrera egiteko eta hizkuntzaren erabilera sustatzeko. Hemendik aurrera lan handia dago egiteko, baina gaurko bezalako muskuluak ze garrantzitsua diren, ez da Euskal Herri Euskaldun baten alde, eman beharreko bide horretan ze ederra den gaurko bezalako egunak izatea. Bai, nik uste dut aste hau bereziki garrantzitsua izan dela, hizkuntzaren ikuspegitik informazio asko eta gauza asko gertatu direlako, eta aukera ematen du nondik gatozen begiratzeko eta gogoan hartzeko, eta horretan oinarri hartu eta indarrak hartzeko aurrera begira. Esaidazu nola